Juanchu, frioleri fosfa, sisoleri samene, ainolari, trainolari, guantxu trebol. Toma. Igual da hori, bueno, gure gidaria ja okupaute dau. Bai, Beraz, aurreko astien ukin ginen abeslari bat. Horia. Gure Laixia erratean oso ezagune da abeslari bat. Bai. Ez dugu esango gehiago. Eso, niñones. Baina entzungo dugu zer abestu oskun, adibidez. Venga, bai. Maitanez, oza, la gidaria, motozte su permiso ipintzeko? Bai. Edo ez? Ai, aurrera. Venga... Peru kokodriloa, aurrera doa, elefante Martin, atzera kadabil, poko joguro joa, alde batera doa, eta ni bizikletan beste kaldera noa. Hori da... Toma. Kantu kolore. Ba, honek ukingo dago seme alabak edo ukingo dauz, eta seguro. Fijo, Zeitik kantu kolore kantetako. Bai. Seguramente bai. Igual bai. Bai, nik uste bai. Señote, Doni Bane Garasi igual. Doni Bane Garasi. Ba, ez dakigu. Jakingo. Seguramente ez. Baina... Kontu da, bai, erantzun entzunein dabiela, bai, eta erantzunein dabiela. La aukera hemen gainu zen, igual egokize honek barriro be gogoratzien. Bai, errepasutxo bat. Ja, bueno, berez bost izen ziren. Bostak botak. Bai, botak. Bai. Lehen aukera, A, Garasi Beloki, parentesi hartien, aktoria. Aktoria. B aukera, Garasi Otegi, parentesi hartien, SBS. C aukera, Garasi Hortuzar, parentesi hartien, SBS. D aukera, Doni Bane Garasi, Serrote. Eta aukera, Garasi Uriarte, gure fana. Garasi. Dana Garasi. Garasi badakigu deitzen. Garasi fijo. Esan biogu, entzule batek, erantzunien Garasi. Tomas, matu dozu. Baina gero esplikazio emon dago eta erantzun konkretu bat emon dago, Ia. Bai. Bai. Dinosu WhatsAppikoa? Bai. Gero esan dago. Garasi dala badakit, baina ez dakit justo nordan, baina Garasi ez dakit nor. Eta asmatu dau? Eta asmatu dau. Toma. Bueno, oin igual audizuek badeko guz. Bai. Entzungo guz. Venga, lehenengo entzungo gu. Hauzen ja, jakingo nordan. Bai. Aupa, ekipo! Zelan gabiz? Akortan zari eniaz? Bai, klaro. Lehen ditutzugu. Baina, bueno. Metik konfirmetan dutzu eta torren hastien horre gongo nazela. Ganera atzo kasualitatez josetxuaz kurso nintzen eta ark pesa usten datorren hastien arkitzeko kontu etedekon. Ez dakigu oso fitxetako izango da, baina, bueno, bitxek agertzekotan gauz. Eta gaurko honetan mezue bialtzera animatu naz, aste honetako leixingar entzun duanean, emozionau eta dan egin naz. Oso gertuko pertsona bat hor, gure abeslari eskutu lanetan, eta horregatik parte hartzi erabakiot. Eta esango neke, aste honetako leixingar dela, Garasi Uriarte, haupa, gara, zelako abotza. Hori da bai hori kantakeri, igerten da, odolien dareoela guk kantu, Eta, ba, bueno, keinu moduen guztako jaten nire parte hartzi, Garasiri berari emoti, Osea, ba, nire parte hartzi edo nire boleto txue Garasiri eskaintzi, jake parte hartu da ben, ba, keinu moduen ustot. Detaile politxe izango zala, eta beste barik, ba, urrengo hastien egongo gara. Falta moten zaituet ekipoa, eta bai, entzulepe bai, asik, enga, gogorrekin, eta laster batuko gara. Egurre! Bai, zuri falta moten zaitu, Ander. Bai, potente hori. Bai, gure gidari jauna. Gure gidaria, bai. Ia, tasmatu dago? Beste... Badago beste audiorik? Beste bideko. Vale. Maita, beste bideko. Aupa Laixiar, aste hontako abeslari eskutue, Garasi Uriarte izan leike? Preguntie da. Preguntie. Gero erantzun. Ba, gero ikusiko dugu. Bai. Eta beste erantzun bat badekogu. Ja. Asmatu aldot. Asterokue. Bueno, aurrekue be asterokue izan da, eta ez dut entzun, baina ni seguramente bertso baten itxuri deko. Bertso baten itxuri deko. Baliteke beloki, baina ez dut uste, otegita Hortuzar, ez bata ez beste. Doni Banera pozik, joango nintzake,
kantu lagun hartuta, gure Uriarte. Kantu lagun hartuta, gure Uriarte. Aupa, justo! Wow. Aupa, justo. Bueno, Justo hori hasi bigara papeleta gehiago moten, bakarrik bertso bat egiten eskuleko, bieltze eskuleko astero. Ez bakarrik parte hartu, eta audio, ez, bertso bat. Nik esango neuke, ez hori bakarrik. Egun ematen jumigara, Kristina eta Justo netxera, Zuzenien grabetan. Zuzenien, Bertan grabe. bertan egiten irratsaioen. Interneta txarra hori da... Ai. Horretarako dauz. Mobilien Mobilagaz egiten du. Mobilien behintan Karo. eta oso ona ez da guan. Karo. Ez dau koberturaik. Bueno, pues... Koberturi eskaz da guan. Koberturie. Baina, koberturi hona dauen egunien, ara jungo gara, irratsaio grabetan, eurek permisue, euren permisuekin. Karo, euren permisuaz. Euren permisuekin. Karo, baiet. Eta nengu... Bertso saio bat engozkue Kristinak eta Justok. Bai. Euren artien badakigu bertsotan ibiltzen diela. Así que... Eta hori, horre die gure Astenetako erantzunek. Asmatuko bien? Hori, entzungo gu erantzuna. Entzungo gu? Venga. Haupa, Garasi Uriartenaz, zuen entzuletako bat, eta hori eskerrik asko ni askontetiarren zuen lehiaketarako. Oso handi bat. Haupa, Garasi. Garasi. Epa, Garasi. Gure entzulerik... Uriarte. Justo eta Kristinak imatera, gure entzulerik maitatuena. Bai. Zema Maitatuenetarikoa. sari erungo abesan Garazik. Asko eta merzite. Bai, ez da. Asko eta merzite, deko guamen sari bat berari emoteko. Epa! Esango txugu, Garasi, ongo hastien bai, Montostera eruteko kompromiso hartzen dut. Eta gero handik, zure kuadriakoren baten giltze hartu eta handik pasau eta junbile. Zaitik, bizioko sagardu hemen dau, bai. Ondo dau ondino, freskuran dau gordeta. Ez dugu edan. Eta laster ukingo zuzuretxien. Bale? Venga, Garasi. Eskerrik asko danagaitik. Ja. Eta oin, erronka barria deko gulebe aurkeztu. Ez, baina, lehenengo... Sosketa. Sosketa. Bueno, bestelan sosketa barik, venga. Venga, bai. Ez da bera. Ez, maitan, Sosketa bio. Nik. Zuk. Bai. Epale. Venga. Pero cocodriloa. Aurrera doa. Urrengo asterako apunta biogu abesti bat sorteo egiten dugun bitartien ipintzeko, ez? Ja. Kantaukot nik. Venga, oso. Bueno, redoble ipiniku? Bai. Venga, ba. Au. Me gusta. A ver. Nor da. Ja. Jon Arrua Barrena. Toma. Jauna. Semie Mexikon dekona. Bai. Badeko. Bai. Jo, segondo. Mexikon ondino dau? Bai, nik dakiela? Bai. Bueno, txinera juteko zanda. Bai, ondino. Ondino ez. Ez dakite? Jo, sos Maria. Horrein jipini hotzute olako arpei raroaz, edik ez dakit niko zondo nundi, oza, ez dakit Mexiko txinara juteko salakuen da ez dakit zer. Oin dinezule, enau ziur. Ja. Baina, bueno, deitu emiko txiau, ez? Bai. Venga, guesan, aia hartzen moskun. Venga, tonu emoten dau. WhatsApp bidez, a ber, ongotan, ondo entzuten mogai joen, beti biltzen gara arazuekin, baina, bueno, a ber, gaur. Jon, hartu izu. Leixi erratiko telefonotik ditzen gabiz da, bak izu nundik gabizen ditzen. Hartu. A ber, Jon? Epa! Aupa, Jon? Aupa! Hola, Jon! Bak izu nundik gabizen ditzen, ala? Bai, zeuren zenbakillo deketuta. Hombre, claro. Ba, zorizionak. Tokau jatzule papeleta doble. Papeleta doble toka jatzu ongo hastien, errigorako otzari eruteko. Hori da. Bai. Aiba. Baina, papeleta doble. Sartuko zara datorren hastien, sosketa nagusire, bi papeleta gehi zaukin. Betxo. Bai. Así que... Zer sari edo, zer izena... Errigorak eskeniteko otzara eder bat. Produktu ekologikoekin eta... Ez dakite, edo letiri edo tokoiakon bai, pentsetan gode. Izen alda. Igual bai, igual lotxara izan bai. Betxo, txampana eskerrik asko zuri parte hartziarren.
Bakigu, behin baina goizetan parte hartu dozule, eta eskerrik asko. Olako jendie bierdu, olako entzulie bierduz. Hori. Jarraitzen dut, zera entzuten, igual zapatu goizetan edo hola nupintzen dut. Oso ondo. Ba, eskerrik asko entzutiarren, gure entzule bat izetiarren. Eta galdera bat enbiotzu. Bai. Galdera bat. Jokin oin, nun dau? Mexikon edo Txinan dau ja? Mexikon. México. Esto gugakin seguro. Bai, ni... Hemen, Useñipez, han estotzi itxi jueten, eta ja joen zan, ja Mexikora, eta Mexikon dau. Hori. Gaz, posik eta alai. Hori da. Ja, bueno, oso ondo. Beti posik eta alai, joder. Bueno, ba. Bueno, zerati pase viernes... Ez, ondino iatzu tokau. Ondino iatzu tokau, guztiz, papeleta doble toko iatzu. Papeleta doble toko eta ja, datorren hastien orduen jakingo zu biatoko iatzu negoz. Datorren hastien, tokau baiatzu, datorren hastien dituko txugu, eta orduen ikusiko zu tokau baiatzu nedo ez. Baina, oraingoz, papeleta, jende asko, baina papeleta gehiago dekozuz, sari hori irabazi alizeteko. Vale, behitu, horregan ja posik nau. Ba, ederto. Oso ondo. Ba, oso ondo. Eskerrik asko, vale. Eskerrik asko, Jon. Gabon. Amarra joda be, izmarra kanpaia. Ja bagau amaitzen ja benetan, gaurko laixi hartzen magazin hau. Eta, azken erronkagaz itziko guz gure entzuliek, ez da? Bai, klaro. Ia. Badeko audio barri bat. Bai, eta, bueno, azken erronkagaz itxe baino, egin hau, azalduko dugu... Zelan parte hartu? Zelan parte hartu bidan, ez, baina, zein dan, saria? Bai. Saria entzun dugu gaurko elkarrizketak, esan da buena, ez da? Zer da, errigora. Entzun, esposu entzun. Bai, hori da. Errigora, oker espan hau, ben Nafarroan ibiltzen dien ekoizleek, sortzen da bien, produktu sorta, eta proiektu horrek hartzen da Rigora izena, ez da? Bai, eta euskera sustatzeko kanpaina egiten da, dirue lortzen da euskera sustatzeko Nafarroan, eta ez dakit Nafarroa osoan, edo Nafarroako hegoalde horretan oso matxakaute dauena euskera, eta nik uste dut horretarako erabiltzen dela gehien bat. Proiektuan helburu hori da. Guztiz. Euskarari puska da euren lemie. Lema. Hori da. Eta, bueno, eta eskerrik asko Rigora. Bai, eskerrik asko. Ja, orduen, zer da laixi hartzen? Oi laixinger. Vale, venga. Zer da laixinger? Venga, laixinger, zelan parte hartu. Zelan parte hartu, bai, bale. Bueno, guk igongo dugu, edo bielokotzu WhatsApp ez abestia, eta zuek parte hartu gure badozue, bidali behar dozue WhatsApp bidez 654-037-9 telefono zenbakire WhatsApp bat, audioek asko eskertun duguz. Bestela, sare sozialetatik, Instagramen, Facebooken edo Twitterren, WordPressien bebai itxialdozue iruzkin bat, edo YouTubeen bebai. Baite, danak behitzen duguz guk. Guk lau aukera eskeniko duguz, eta zuek bat aukera otu biozue. Eta horregaz, aurrera. Ia asmatzen dugu. Gure kondairaren zama, aize arrotz batek darama, ez etxe eta ez ama, ustu dute gure izana, aizer tristea etxea makendu diotena, etxerik abere oi ama zerrito mena, ez etxe eta ez ama, ustu dute gure izana. Nafarroa, Nafarroa, gure etxekoa baroa, arranoa, arranoa, amarik gabe noraoa, aralartik irati aritza eta pagoa, bera ere bizati eta josirikaoa, arranoa, Nafarroa, etxerik gabe noraoa.
Opa. Opa. Opa, Ez ara ba, Nafarra izengo. Nafarroa. Nafarra izengo. Nafarroa. Bai, Nafarroa. Ba, ez dakinik. Aukera batzuk egingo guz, ba? Bai. Bai, a ver. Pista bat, konkreto emongo. Ane ditzen da gure. Ane. Opa, Ane. Abeslaria. Eskerrik asko Ane, gugaz kontaktu jartzea. Ane, ze Ane. Ze Ane. Hori da gure dudi. Beka? A ver. Lau aukera ukiko zuez. Aukera. Ane Lindane. Ane Lindane. Ane Lindane. Twitterren da... Twitterren eta asko ibiltzen da. Asko ibiltzen da, ez? Bai. Be aukera, Ane Igartiburu. Ane Igartiburu. Ane Igartiburu, benetan... Eldorri xarra. Ez dakin nordan ongo azteko leixingera, baina Ane Igartiburu ilusio ingozten. Bai, eta botza kontuz Ane Igartiburu. Kontuz. Bai. Ia, ze aukera da Anete. Hombre, Anete. Gure entzuli, eta... Gure fana barriro beste. Euleko zera... Ba, bezke bebai alda izen. Claro. Bai. Eta de aukera da Ane Asparne. Ane Asparne? Ane Asparne nor da? Ane Asparne. Ane Asparne. Bai ezagutxotela bai. Hombre. Bai ezagutxotela bai. Ontxe torriate. Eso. Haupa Ane Asparne. Ane Asparne. Eta horrarte gure astenetako laukerak. Zondo. Esan bezala, parte hartzeko, bai WhatsApp, Instagram, Twitter, Facebook, WordPress, danetatik erantzune bon. TikTok, oniñones. Ondiñones. Engogu, eta aukera polita izin leike, TikTok aiten dugu nien, laixingerren parte hartzen dan audio horregaz. Dantza batit. Haze bat tenemos erronka bat. Ni eraz ikusten, Ez, baina dantzari bateko gu ekipuen. Dantzari bat, egize da. Buau. Egize. Vale. Bueno, orduen esan moduen, aukera bat aukeratu. Eta aurrena, bota hori, eta... Audizuek eskertu noguz pilo bat. Bertzuek. Venga, just hori... Kompetentzia enbilako. Just hori, papeleta doble ipini bitzegu, bai. Bai. Ados hausia? Bai. Asamblea baten bigu. Ados hausia? Bai. Aprobada. Datorren asterako papeleta doble. Ha decidido justo papeleta doble. Hore da. Vale. Mañana soli justo papeleta doble. Hore da.